Kaixo, gaur erakutsiko dugu LibreOffice baserekin nola kudeatu erlazio anitzak dituzten datu baseak. Pixka bat datu baseen inguruan ez dugu asko sakondu eta beste esplikazio moduko bat edukiko duzue beste urtetan, baina guk egin ditugu datu base batzuk non erlazio bikoitzak ikusten diren. Erlazio bikoitzak deitzen diot nik, ez du berez horrelako izenerik. Vale? Irikuko dugu datu base hau, bankuko baseak, vale? Joango gara honea, banku baseak, eta ikusten duguna da zein erlazio dagoen taula hauen artean. Eta hemen ikusten dugu erlazio bikoitz bat. Honek zer esan nahi du, mugimendu guztiek egon behar dutela, mugimendu guztiek egiten direla bi konturen artean, kontu batetikan beste batetara. Eta kontu horiek, kontuak taulako erregistroak direla, bai? Orduan, hauek nola sortzen diran ikusi eta daukagu edo supratzen duen menperatzen dela, baina bai, hauekin erlazionatuta dauden kontsultak pixka bat bereziak diala. Hau da, ni jakin nahiko banu, bezero konkretu baten kontuetatik zein mugimendu egin diran, hau da, kontu horretatik eta kontu horietara, pixka bat egiten dena da gauza komplikatu, ze kontsulta egiterakoan, hemen daukat jada kontsulta eginda, hemengoa ez, kontsulta hemen, kontsimolta hemen dago eginda, eta ikusten dugu, bueno, hau da, Josuren bi kontuen artean egiten dira mugimendu guztiak. Aldatu ingo dugu pixka bat guztia, bale? Eta egian berriro ingo dugu. Nik nahi, bai, berrezte bat ingo dugu. Hau adibidez da, mugimenduak, zero batean, barnean. Baina ikusiko duguna da, Josuk beste edozein konturi, edo beste edozein kontutatikan, beste edozeinen kontutatikan, Josuren kontuetara egiten diran mugimenduak. Vale? Pertsona bat, bere kontuekin eta bere kontuetan egoten dira mugimendu guztiak. Vale? Hone dituko diogu, mugimendu guztiak. Eta bertan beharko ditugu 3 taulak. Zatikan, jakin beharko degulako, ide bezero, pues, Josu, adibidez, zepadak dauzkat zenbait bezero, Josu, Jon eta Mikel. Josuk egiten diola, bere kontu ontatikan, dala bazakizen motakoa, adibidez kontu korronte bat, mugimendu bat, baina nori egiten dio, nola jakin dezaket erlazionekin. Azkenean, ide kontu hau dago erlazionduta, zein kontutik eta zein konturarekin. Eta hori ez dakigu, hemendik edo honea egiten dan. Eta horregatikan, bi erlazioek bereiztu egiten ditugu. Orduan, trukoa zein da? Trukoa da, beste bi bezero eta kontuak laguntzaileak sortzea. Eta beak izendatzen ditu bezerak bat eta kontuak bat, beti edo berdin egiten du, kontuak bat bezala. Bezerak bat dago lotuta hemengo zein bezerorekin. Eta aukendu egiten dugu. Eta hemengo zein kontura kendu ondoren, zein kontura lotzen diogu honi. Horrela badakigu, bezero honek Josuk egiten dituen, bezero honek dituen kontuetatik egiten diran mugimenduak ekiko ditugula kontutan hemen, bale? Zein kontutik Josuren kontutikan egiten dianak. Eta zein kontura? Edo zein kontutara, bale? Eta honekin atea dezaket, adibidez, exekutatzen dugu hau. Eta jakin dezakegu zein kontutara egiten dan, adibidez, hemen jartzen dugu mota eta izena bezerarena. Exekutatzen dugu, eta bakigu, Josuren kontutatik egiten diren mugimenduk diela Josuren beste kontu bati, Josuk Jonen kontu bati, Josuren kontuetatik beste kontu batetara, eta Josuren kontu batetik Josuren beste kontu batetara. Jakin ditzakegu baita ere,
zein konturen artean dira horiek. Jarrita, zein kontutik eta zein kontura. Batetik bira, batetik bostera, bitik irura eta irutik bira. Bost Jonena da, baina bat, bi eta iru Josurenak dira. Vale? Orain, hau da nondik egiten dian, bai? Baina Josuren kontu batetara egiten balin bada, mugimendua eta adibidez bostetik batera egingo balitz, honekin ez litzateke nahikoa izango. Esan beharko genukena da, baitare kontuan hartzeko, Josuren etiken egiten dianak, edo Josuren kontu batetara egiten diranak. Josu. Vale? Exekutatzen dugu, eta ikusten da hemen dagoela beste bat, sortu dela Mikelek Josuri egiten diona. Eta horrela dauzkagu mugimendu guztiak. Mugimendu hauetan, parte hartzen dute bat, bi eta hiru kontuek, diala Josuren kontuak. Vale? Baina hemen, bereizi behar dana edo berezia dan kontu bakarra kontsulta hauetan, da egiturau sortzea. Vale? Ordun, hau menperatzen baldin baduzue, ulertu dezakezue bereizi daitezkeela bi erlazio hauek, bai? Eta erlazio bakoitzarekin lotuta dauden datuak atera ditzakegula taula hauen bikoitzak edo taula hauen dobleak atereaz. Vale? Gero, bukatuko genuke aliasak aldatuta. Ni badakit izen hau da nork egin dun mugimendua. Eta hau dala nori egin dion mugimendua. Eta zein kontutik zein kontura oso argi giltzen hemen, mota nori mota eta nork mota. Da ez usteagatikan hemen goian eremu hau guztiak berdinak. Bai, exekutatzen dugu berriro, eta gaia da nork mota, nori mota. Vale? Hauek aldatu ditzazkegu agian lekuz, hobeto giletuko lirateke, baina bueno. Oberena, lituko ditzateke, horrela, nork mota, nori mota. Eta zein kontutik, zein kontura. Vale? Bueno, honekin ikusteet nahiko ondo lertu daitekela. Beraz, horrela utziko dugu. Beste bat arte. Abizaguntzateke, bukatu ingo dugu, jarrita, mugimendu guztiak. Hau Josuren mugimendu guztiak. Ados? Listo. Honekin egin dago listak. Besterik ez. Gero arte.